Eta gaurkoan, esan dizuegun moduan, liburu baten aurkezpenarekin aurrera eginen dugu, hementxe ditugu batetik egilea eta editorea eta liburua. Sarerik gabe historiak emakume izena dauka, Arratsaldeon Bakarnea Txukarro liburuko egilea. Arratsaldeon bai. Eta editorea Unai Pascual, Arratsaldeon. Arratsaldeon. Eta ongi etorri Xala telebistara. Mila esker. Bueno, konta iguzu zer dela eta Sarerik gabe historiak emakume izena dauka, nondik aukeratu duzue titulua, nori bururatu zitzaion? Pues izenburukin gora eta bera ibili ginen, zen, bueno, pues ados ez ginen jartzen. Binon, bueno, alde batetikan esan nahi genuen garaiko emakume horiek oso ausarta izan dut ziala, zen sarerik gabe salto egin zutelako, ez? Zen, bueno, pues babesik etzokaten eta alere egin zuten egin behar zutela, orduan oso ausarta izan dut zian. Eta bestaldetikan, pues, claro, guztio dakigun bezala, gaurko gaztek beti pues, saren bila daude, eta ber nun dagoen wifi-ak ez dakizte bakizter, ez? Binon hoi oso gauza berria da, zen duela urte batzuk, pues, internetik edo wifirikin, pues, etzeon, ez? Orduan, bueno, pues hori ere aipatu nahi genuen, edo nala, eta horregatik jarri genuen izenburu hau. Oso, duela gutxi ez, gainera aurkeztu duzue liburua. Bai, pues ostiralean. Ostiralean, bai, auzolan liburuen daren genuen Aurreko ostiralean. Aurreko ostiralean, eta, bueno, hasiko dira ja beste aurkezpen eta, bueno, eta elkarrizketa. Bai. Ditu dutelako beste irrati eta telebista. Horentxo bertan hori tokatzen zaizu ez, promozioan aritzea liburuarekin. Bai, eta oso lan polita da, zen, bueno, pues eske datu nahi dugu historia hauek eta liburu hau zen, bueno, pues gaztei zuzenduta dago, eta oso importantia iruditzen zaigu historia hauek, bueno, pues ezagutaraztia, eta jendia jakitia zenolako bizitza eman zuten emakume horiek, eta zehatikan egin zutena, ez? Orduan, bueno, pues, azaruan izango dugu beste aurkezpen bat Onjarbin, ere? Eta guain, pues, gobernuarekin ere hitz egiten nahi geha, pues, sartzeko pixkat institutotan, eta bueno, pues, hezkuntzan, pues, ja ikasleekin ere hitz egiteko eta erakusteko hau. Oso, ginela sortu zen liburu hau idaztaren ideia? Pues, gutxi gara bera, o? Bueno, a ver, gurekin ja beste bost proiektu egin dituzte, eta orduan, bueno, dinamika horretan hitz egiten, eta, bueno, justu aldera zen beste urtean Bixenta Mogeli buruzko Jolanda Arrietak egindako liburua, asko gustatu zitzaigu, ginen hitz egiten, eta, bueno, hortikan, eta energia, eta hauek... Ez que nahiko berritxua gehan ez, etengabian gaude hor isketan eta ez da batez, bueno, Izaskunek neskatu badaka etxian, eta gure ingurua ere ikusi genuen gaurko gaztetxoek kontuan hartzen dutela asko bere ingurukoek esaten duten haiei buruz, ez? Eta batzutan hasten dutela benetan beraiek pentsatu behar dutena, ez? Eta jolin, pues amorro ematen zigun, eta horregatik, bueno, pues historia hauek, ez? Eta horregatik, pues handikan ja sortutzen ideia, eta egin genuen. Egile lanetan zu eta beste bat aritu zarete, bien artean egin duzuen liburua. Bai, beti bezala, bueno, taldian bagaude Izaskun, Asun, Egurtza eta Iruok, binon Asunek egiten ditu beti irudiak. Orduan, klaro, liburu hontan irudirik ez dago, binon daude beste gauza batzuk oso eragargarriak izan daitezkena, ez? Bai, irudiak edo, beste diseño lan bat, gaztei zuzenduta eta... Adibidez, hau jakiteko Wikipedia dana, edo badao ere WhatsAppa, edo beste gauza batzuk ere gaztetxoek ikusteko eta jakiteko, nila, ezaguna dakat, ez? Eta hor den, irudiak, hor marrazkiak eta... Simbolikoak gehiago, ez? Hau da, WhatsApp batean idazten dugun bezala, emojitonik hauek edo emotikono hauek sartzen dira, eta, bueno, pizka bat hizkuntza simboliko, bueno, ez da berria, pero, bueno, gaurko hizkuntza simboliko horretan, lantzea gehien bat, ez? Eta diseinua, bueno, emakume guztien egin diogun, bueno, Javier Parisek egindako diseinua atletika, eta, bueno, beste zentsu
linea, bueno, gazteai zuzentzen den bezala, ez, edo egiten den bezala. Piskat eguneratu duzu, ez? Hoxe. Nori zuzendua dagoen ikusita, erabaki duzuen modu horretan egitea. Hoxe, osea, normalian lan egiten dugu hiruok, binon lanuntan, pues, Izaskunta bilok egin dugu, eta gero Javier Parisek egin du, pues, diseinu. Oso ongi, bueno, ikusten da, eta lehenago komentatu dugun moduan, gizonek idatzi dutela historia, baina liburu honetan guztiz kontrakoa egin duzu, ezta? Ze nortzuk dira liburu honetako protagonistak eta zergatik hautatu dituzue protagonista hauek? Pues protagonistak berez Miren eta Ibon die, ez? Pues die bi gaztetxoa eta bueno, beraien tartean ja egiten dute pues historia osoa, ez? Orduan historia hortan, bueno, bere argudioa oso simplea da, zen, bueno, pues neskak mutila ezagutzen du, eta bion tartean egin behar dute institutorako pues, lan bat. Orduan lan hortan, agertu behar die historian zehar zertxo berezi bat egin duen emakume bat edo batzuk, naiz eta liburutan eza agertu, ez? Orduan, pues, mutilonek laguntzen dio neskari, eta historian zehar, bueno, edo liburuan zehar, beste emakume batzuk ere pues, agertzen die. Eta pues, emakume horien tartean, badaude pues, hilila daudenak, ez? Eta biziri daudenak. Eta biziri daudenak, hoxe. Oso, zergatik hautatu dituzue pertsonai horiek. Gainera ikusten dira hemen, ez? Zeintzuk diren protagonistak bai azalean eta atzeko aldean. Batzuk, bai. Pues, bueno, hasi ginean, junginan herri askotara, eta ezagun askoi esan genion. A ber, zure herrian zein da emakume xelebrena, ez? Hemen. Eta jo, pues, eske, honek egin zuen, ez dakit zer, eta beste horrek, ez dakit, pues, holaxe ja, bueno, pues, ja bageneuzkan historio batzuk edo pasadizo batzuk, eta gero ere gure inguruko ezagun batzuk ere pues, sartu behar ditugu, ez, eta sartu ditugu. Eta horretaz aparte, claro, San Googleri ere, ja galdetu genion, eta, bueno, pues, 3 iturri hortatik ja hartuta, ja, pues, historio osoa montatu genuen. Oso ongi. Hautaketa erresa izan da? Ke ba, ere, klaro, badakigu emakumeen historia ez dela asko kontatu, ez? Ke ba, eta gaina eske agertu dien emakumea, bai, pila bat. Bai, enziklopedia bat egiteko ematen. Eske hoi, bai, biztan da, zen jendea unitza, guain ja, irakurtzen nahi da, eta behin irakurrita, jolin bakarne, pues eske, hemen falta da ez dakit nor, eta hemen jarri behar dezut ez dakit zer, eta, ja, bueno, binon, ja ina dago, eta ez, pues, bigarren parterako. Nahi genuen liburuaren estruktura erraz izatea, irakurtzeko, 12 aukeratu dira, 12 pasaje, kapitulo pizka bat, gehiago esan daitezke, baina, bueno, ikusiko dugu bigarren parte bat edo. Ez dakinik, bai, binon jende... Bai, egia da, baina, bueno, da pizka bat gaian zartzeko, ez? Gero beraiek egin baruten, hori, investigazio hori edo pizka bat usten da, ez? Irekita, karo. Ez, binon, polita izan du da zen, interesa hori ja piztu da, ez? Eta jendia bain ja, pues, arretaz dago, jo, eta pitu horrek zegintzun, eta, bueno, hori oso ona da, ez? Eta, guetzako oso pozgarria, ez? Claro, pixka zirikatzea. Hoxe. Azkenean, liburu baten helburua hori da, ez izteak, baizik, irikitzea ate bat, edo ate asko. Horregatik, beti, dira dosi txiki batean, ez? Osongi. Gaztetxoei zuzendua dagoela kontatu diguzue, beraz, pentsatzen dut estilo aldetik eta kontutan hartuko zenituztela ezaugarri batzuk, ez? Claro. Errexagoa, edo, bueno, ez izatea oso trinkoa, ez? Kapitulo ez oso luzeak, hizkuntz direkto bat, ez? Eta gero, lehen esan duguna, simbolo horiek eta pizka bat hizkuntz berri horien erabilpera, hori ez, gazte horiek zartzeko, ez? Bai, erraz irakurtzeko eta gozatzeko modukoa da liburu hau, ez? Bueno, eske jende hau nitzek ja esaten du, joren, eske ordu betian ja irakurre dut, ez? Bueno, pues ja azten baldin batzea ja gogozta, pues bai, binon, jo, pues batzutan, pues gaztetxoe beti kostata da biltzate. Pues bueno, pues hau oso gustora irakurtzeko modukoa da, eta hoi da gure helburua, ez? Eta, bueno, pues nik uste lortzen nahi gehala, ze, bai, bueno, hoi... Bai, helduek irakurtzen ari dira, karo,
nahi dutelako, eta, baina, bueno, esan genuena, ez, gazte literatura denontzako da, ez da bakarrik gazteentzako, baizik, eta denei gustatzen zaie literatura, baina pizka bat adaptatzen dela gazteei begira, ez? Edo zein irakurri dezake. Orain bururatzen ari zaitez, baita ere euskara ikasten dagoen jendearentzat, ez, maila pixka jartzen dutenean, ere liburua proposa, ez? Ez galtzeko edo... Baina divertigarria da, eta bitxilla, eta, bueno, oso raixi irakurtzeko. Oso ongi. Ze dokumentazio lan egin duzue, liburu hau egin ahal izateko? Pues esan dizudana, kalian asko, zen hor badaude, batzutan ez geha konturatzen, binon, kalian oso aberatsa da kalia, hor dazkau historia modu bat. Eta gure herria. Hoxe, eta herritan, eta emakume bitxia izan du die beti, eta horiek ezagutu behar ditu, eta oso polita izan du da hori. Eta geho, esan dizudana, bai gure inguruko jendia, eta interneten bidez. Eta geho, ja dandana hori izan da, jungea, hartu ditu gaztetxo batzuk, eta venga, irakurri. Eta esaidazu, ez? Eta orduan, ez du bat ere guztoko, eta hoi ez dut ondo ulertzen, eta bina hau ze demontre da, eta hoi oso aspergarria da. Eta horren arabera, haukendu, hau jarri, eta holaxe guztion tartean egin dugu lana. Oso ongi. Bestale, pentsatzen dute, epatu duzu, ez? Gainera, hautaketa lan hori zaila izan dela, azken finean emakume askoren historia kontatzeko dagoelako. Ez dakit, pentsatu duzu honekin igual jarraitzea, edo... Claro, pentsatzen dut dokumentazio lan guzti hori egin eta gero geldituko zinatekela eskuetan informazio askorekin gauza asko ikasiko zenituztela, ez? Bino beste gauza bat izango litzake. Osea, ez gauza bera, baizik eta beste gauza bat izango litzake. Liburu honetan agertu dian emakumeak arrunta dira. Osea, gu hori nahi genuen, ez? Jende hurbila agertzia, eta ez, magikogi edo ez dakiz ez, ez. Osea, jende oso arrunta, ingurukua, gure irrikua edo, ezagutzeko ondo, edo, jakiteko ondo. Ezagutzeko ere, ez? Bai. Claro, eta ikusteko argi eta garbi nolako bizimodua izan dugun hemen duela oso gutxi, ez? Eta horregatik hartu ditu emakume hurbil horiek, gaztiak ere esateko, jolin, nik ere egin dezaket, ez? Eta orduan, bai, beste batzuk kalian geratu die, beste horiekin zeo zer ja egingo dugu, ez? Beste gauza ezberdina egingo dugu. Bai, beste... Eta egingo dute beste argitaritzek, baita seguro. Seguro, bai. Bai, guk adinez argitaritzen aterako dugu umei zuzendutako bildumatxo bat, konkretuko hasiko gara Bixenta Mogelekin, beste formatu batera, 6-7 urtei zuzenduta. Baita hori beste aukera bat, beste genero eta nazketa batzuk, ez? Argitaritzen zaiatzen gara nazketa edo liburu berriak ateratzea, ez? Bakit beste argitaritzetan, Txalapartan eta baita aterako dutela enziklopedia bat. Baude lanean, beste batzuk. Emakumeak modan daude. Bai, hauten izan da, gainera hau. Bai, bineon gure ikuspuntua da ezberdina, ez? Ez da bakarrikan esateko, ala, bitu, ez emakume ez. Emakume hauek gure ingurukoa dira, gauza bitxia egin dute, agian, guk ikusita ez da inbesteko, bino, bere garaian nahiko importantia izan dutzian, ez? Naiz eta liburutan ez agertu. Ez dakago hemen denetarikoa, ez? Eta musikariak, denetarikoa, ez? Hoi jakin behar da, ez? Eta gaztetxoek batez jakin behar dute. Bide hortatik jarraitzeko eta kontuan hartzeko beure burua, ez? Eta esateko, nie, gai naiz, egiteko gauza bat edo nahi dudana, ez? Eta hori oso importantia zaigun guri, eta horregatik egin genuen liburu hau. Ez esateko, emakume hauek diala mundialak, ez emakume hauek gure ingurukoak, eta egin dituztena gu geuk ere egin ditugu, ez? Edo egin ahal ditugu. Así que horregatik egin dugu liburu hau, bino seguro aterako diala beste batzuk ere. Osan, beraz lortu duzue buruan zeneukaten helburua?
Ai, bai, ni oso gustora gehatzen naiz. Bai. Osea, a ber, beti gehatzen zaizu zertxo bait, ez? Beti konformetzea geratzen inoiz ez. Liburu bat eta inoiz bukatzen, hori Hoxe, bakarrik argitaratzen da. Hoxe, liburu bat, inoiz ez dugu, hori egia da, ez da inoiz bukatzen, baizik eta usten dugu, eta venga, pues tira, argitaratzen da, ja. Hoxe, eta ja horrekin akabo, ez? Binon, bueno, pues agertu dianak nire gustukoak dira eta Izaskunen gustukoak dira ere. Historiak oso eragarkarriak dira eta oso bitxiak. Eta, bai, nire ustez oso politia da, binon, ezin dut hori esan. Irakurleek zela esaten dute. Kritika. Liburuaren aurkezpenekin ere aurrera egin duzu, ez? Pasaren astean egin zenuten aurkezpen ofiziala eta lehenengoa, ez? Baina hor Euskal Herriko beste txokoetara joteko aukera baduzue. Bai, otxoko askotara jungo geha, eta batez institutora. Zen, nahi dugu hor barrenien ja edatzia eta ikasleek ondo jakitea berse egiten egian, eta zenolako liburu da nago, ez? Eta bide batez, nahi dugu esplikatue zenolako lana egin dugun, eta zenolako emakumea aurkitu ditugun, eta zein zuten, edo zer egiten nahi dian, ez? Eta, bai, segiden ja hasiko geha, eta leku askotara jungo geha, bai. Oso ongi. Mila esker, Bikote. Zorionak egindako lanagatik, eta nahi duzuen arte. Eskerrik asko. Mila esker.